Fusilatuta! Gaurko egunez, duela 50 urte, bi gazte, bata Burgosen eta bestea Bartzelonan, fusilatuak izateko esperoan zeuden. Aldi berean, milaka Euskal Herritar zeuden mobilizatuta egoera horri aurre egiteko. Gu guztiok gaur hemen Donostian egiten ari garen bezala. Egunak igaro ziren eta dakigun bezala, mobilizazioek zein egindako presioa ez ziren aski izan. Irailaren 27 aretan, faxistek Txiki eta Otaegi erail zituzten. Erail zituzten bai, baina helburua ez ziren haiek. Txiki eta Otaegi erailtzea erregimen frankistarentzat bitarteko ankerrutsa zen. 16 tiro horien bitartez, ez zuten soilik bi gazte horien bizitzekin amaitu nahi. 16 tiro horiekin Euskal Herriarekin amaitu nahi zuten. Gure herria ito eta herritarrei izua sartuz herri nahia akabatu nahi zuten. Tiro horiek Euskal Herriaren ukapena betikotu eta jendartea eraldatzeko aukera guztiekin amaitzea zuten helburu. Baina ez, faxistek ez zuten lortu, ez duzue lortu. Gaur hemen, milaka gara Txiki eta Otaegi gogoan Euskal Herriaren askatasunaren alde borrokan ari garen gazteak. Prestatu zaitezte, min eman diguzuelako bai, Txiki eta Otaegi erail zenituztelako, baina Euskal Herriko gazteok inoizko determinazioa handiena dugu Euskal Herri independente, sozialista eta feminista irabazteko. Eta hori da, hain zuzen ere, haiek hainbeste amorruarazten dituena. Guk borrokatzea eta gure borrokaren bitartez egun bizigaren mundu hau aldatzea. Guk ez dugulako borroka egiten Txiki eta Otaegi erail zituztelako soilik. Borrokatzen dugulako eta haiek borrokatu zutelako erail zituzten Txiki eta Otaegi. Eta jarraituko dugu, borrokan, borrokan eta borrokan. Euskal Herria askatu arte! Gora Euskal Gazteria! Argi geratu da gure borrokarako grinak batzuei sorrarazten dien amorrua. Paradoxa argigarria bizi izan dugu da honetan zehar. 75ean Txiki eta Otaegiren erailketen aurka agertu ziren horiek, Txiki eta Otaegi erail zituztenekin batera, ezkerreko independentiston aurkako oldarraldi oso bat jarri dute martxan. Baina ez, oraingoan ere ez dute lortu. Txiki eta Otaegiren aurka egiterakoan, gakoa ez direlako bi figura hauek. Txiki eta Otaegi proiektu politiko oso baten aurka egiteko erabiltzen dituzte. Nazio askapen mugimenduak 78an erregimen berria homologatzeko operazioa egin izan balu, trantsizioa deiturikoa salatu izanez balu, eta horren aurka irmoki borrokatu izanez bagina, ez geundeke egoera honen aurrean. Alegia, nazio askapen mugimendua anulatua egongo balitz, ez litzateke inongo polemikarik sortuko Txiki eta Otaegi gogora ekartzearren. Hauzia da, nazio askapen mugimenduak jarraitzen duela herri hau askatasunera eramateko eta inongo zapalkuntzarik gabeko jendartea eraikitzeko tresna bakarra izaten. Gu garela, hain zuzen, operazio guzti hau abiatu duten boterarekin amaitu eta herri sektoreen aldeko proiektua ordezkatzen dugunak. Eta gainera, bide horretan geroz eta gaitasun gehiago ditugula. Horregatik pasa da hau guztia, horregatik bizi izan dugu gertatutakoa. Gu gara, independentzia da bizi dugun garaiotan bide bakarra. Independentzia da Euskal Herriaren biziraupena bermatzeko aukera bakarra. Eta honek, bizi dugun testuinguru honetan inoizko gaurkotasun handiena dauka. Euskal Herria ukatua da, eta Euskal Herritarron erabakitzeko eskubidea debekatua. Ez dugu gure herriaren eta bizitzen inguruan kanpo esku hartzerik gabe erabakitzeko eskubiderik. Eta horre guztiak gure herria odolusten du. Euskara debekatua da gure herriaren territorio erdian. Eta debekatua ez den leku horietan atzerapausu nabarmenak bizitzen ari gara. Epaitegietatik, instituzio eta zenbait alderdien egoitzetaraino doan oldarraldi oso bat dago martxan. Eta gainera batzuk privilegioetaz ari dira.
Hemen, privilegioa ukatua ez den herri batean bizitzea da. Izan ere, privilegioa alda euskaraz hartatua izan ahal izatea. Privilegioa alda Iruñeko udaletxe plazan ikurrina ateratzeagatik jipoituak izatea. Edota euskal kirolariek bestelako herri batzuetako selekzioarekin batera aritu ahal izatea privilegioak. Horie guztiak ez dira privilegioak, ez dira gutiziak. Horie guztiak eskubideak dira. Eta eskubide horiek ukatuak zaizkigu gure herria ukatua delako. Beraz, independentzia da Euskal Herriak bizirik jarraitu dezan bide bakarra. Eta tematua dauden arren, gu ez garelako, ez espainol, ez da frantses ere. Eta ez garelako sekula izango. Ez dugu etxiko. Ez dugu etxiko Euskal Herria askatu arte, euskaraz bizi ahal izan arte, gure ikurrak askatasunez astindu ditzazkegunen arte, guk nahi hori garen arte. Gora Euskal Herria askatuta! Independentzia da baita ere, bizi dugun munduan, inongo zapalkuntzari gabeko jendartea eraikitzeko bidea. Munduan zehar, kaosa da nagusi. Gerra, krisiak, oldarraldi erreakzionarioa. Finean, sistema kapitalistaren azken hamarkadetako ereduaren agorpena eta agertoki are bortitzago baten hasieraren aurrean aurkitzen gara. Alegia, gazteak eta oroar herri sektoreak zapaldu eta are babesgabeago utziko dituen olatu oso bat. Horren aurrean, bi aukera besterik ez zaizkigu geratzen. Ezerrez egitea eta basakeria hau onartzea, edo pausu bat aurrera eman eta zapalkuntzarik existituko ez den jendartearen alde borrokatzea. Esan beharrik ez dago, gaur, hemen gauden guztiok, gure onena emateko prest gaudela egoera hau irauli eta mundu berri bat eraikitzeko. Eta jakin badakigu, gurean, Euskal Herrian, askapen prozesua muturreraino eramatetik igarotzen dela hori. Independentzia delako Euskal Herrian sistema kapitalista pitzatu eta zapalkuntza ororen gaindipenera bidean egin dezakegun ekarpen handiena. Espainiar eta Frantziar estatuekin apurtu, erregimena gainditu eta Euskal Herrian zapalkuntzari gabeko jendartea eraiki. Hori da bidea, gure herriaren askatasuna bermatu eta munduan zehar bestelako borroken pizgarri izateko. Ez dago beste biderik. Eta nahikoa baldintza dugu horretarako. Txiki, otaegi eta gu lotzen gaituena, borroka kate luze eta indartsua delako. Hamarkadaz hamarkada, herri honetan, beste Euskal Herri bat, beste mundu bat eraikitzeko baldintzak landatu dira. Jai herriko dietatik Lemoizen aurkako borrokara, euskararen aldekotik borroka feministara edota agertoki demokratikoaren aldekora. Horrela, gaur da eguna zeinetan la vuelta geratu eta genozidei planto eginez mundura esperantzazko oihu bat zabaltzen dugun. Gaur da eguna zeinetan Euskal Herrian langile borrokak garaipen maila handienak lortzen dituen. Gaur da eguna zeinetan faxistek ez duten lekurik gure herrian. Eta bai, gaur da eguna milaka eta milaka gazte Euskal Herria askatasunera eramateko konpromisoz mobilizaturik gaudena. Hemen bada alternatiba. Hemen bada nahikoa indar mundu gris eta kaotikoan beste mundu bat posible dela ikusarazteko. Ez dezagun aukera hau eskuartetik ihes egiten utzi. Estutu dezagun aukera oro, gure onena eman dezagun, dena dugu irabazteko. Eta ekiteko garaia da. Garaiak martxan jartzea eta gaitasun guztiak esplotatzea eskatzen du. Garaiak mobilizatuta jarraitzea eskatzen du. Irailaren 27an Anaitasunan eta azaroaren 22an Bilbon. Garaiak borroka eskatzen du. Azken hilabeteetan bezala, herri kaleak astinduz. Garaiak gazteria independentistaren bultzada behar du. Gazteok izan garelako beti, unerik latzenetan,
pausu bat aurrera eman eta gure herria ezker eskuin astindu dugunak. Beraz, ekin dezagun gure da garaipena, ekin eta bultza askatasunera, independentziara. Gora Ernai! Gora Euskal Herria sozialista eta feminista! Eusko Gudaria